Txartel grafikoa base plakako edo oinarrizko plakako zirkuitutako batean konektatzen den barruko osagaia da. Bere helburu nagusia monitoreari azaldu behar diren datuak zuzen bidaltzea da. Sare txartela, ordenagailua edo inprimagailu bati sare baterako sarbidea eta baliabideak elkarbanatzea ahalbidetzen dizkion gailu elektronikoa da. Disko gogorra ordenagailu baten informazio iraunkorra gordetzen duen gailua da. Disko gogorrek datu kopuru handia gordetzeko gaitasuna izaten dute eta azkarrak dira datuak bilatu, ezabatu eta idazterakoan. Txartel nagusia ama plaka edo plaka nagusia ordenagailua bezalako sistema elektroniko konplexu bat osatzen duen plaka da. Ordenagailu barneko hardwarea elkar lotzen dituen plaka da. RAM edo Random Access Memory bai irakurri eta bai idazteko aukera eskaintzen duen memoria gazkorra da. Pila bat ordenatutako zerrenda bat edo datu egitura bat da, nonaren elementuak atzitzeko moduari LIFO deritzo eta datuak gordetzeko zein berreskuratzeko balio. Bus informatika arloan elementu bi edo gehiagoren artean seinale elektrikoak bidaltzeko elektrizitatearen ari eroaleak dira. in the bottle, it's Nicki full throttle, it's swimming in the grotto, we winning in the lotto, we dipping in the pot of blue photo. Getting so good, it's dripping on wood, get a ride in that engine that could go. Batman robbing it, bang bang cocking it, Queen Nicki dominant, prominent. It's me, Jesse and Ari. If they test me, they sorry. Riders up like a